Gari, kaixo egunon. Kaixo Maider, egunon, bai. Urduritzen hasita altzaudete da. Bai, ez dakit nabaritzean, baino bai. Bueno, responsabilidade handia da, eta aurrean dakagun erronkare ikaragarri politxa, erraldoia, baino zoragarria. Eta, bueno, guztiak asetzeko moduan ea garen, ez? Hor dago erronka nagusiena. Urduri bai, baina damurik ez. Ez, gustora gare lan hori betetzen. Txampi, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo. Orain dela 3 urte Josuk eta Garik egin zuten itzulera hartatik, orain gontan nobedadea zuzara. Badago paniko, eszenaratzeko panikorik edo beldur eszenikorik? Yo creo que al principio, estamos preparando todo para que no pase nada de eso. Entonces, al principio estaremos nerviosos y todo esto, pero una vez que estás arriba, yo creo que ya no miras al público, lo miras un poquito al principio y luego ya, yo creo que todo funcionará bien. Dena harrika botatzeko tentaziorik momenturen batean izan duzu, kontzertu aurreko tentsio giro horretan? Bai, proiektu erraldoiak, arazo erraldoiak izate dituzte. Eta tensioak ere ugari izan dira, ez da erreza. Arlo guztietan, bai arlo teknikoan, bai gero musikalkire, guztia osatzea ez da bat erreza izan bidea. Baino, nik esango nuke heldutasuna, hitza heldutasuna da, hau da, kapazak izan behar gea eta izan gea guzti hau zuzentzeko eta bideratzeko. Oain gehatzen zaiguna da, azkeneko txampan sartuak gea, eta gehatzen zaiguna da, lan gogorrena, baino baita ere politxena. Hau da, ensaioetan da, errepertorioari, kolore sonoroiek eta azpimarratzen eta lantzen, baino gu hor lokatzoietan gustora izaten gea, normalean. Zeren zama ari zarete, gehien sumatzen, azken egun hauetan? Alde batetik hau. Niretzat ja personalki, edabideekin harremana, naizta hainbat urte giro honetan ibili eta baino zama handia da, ez naiz bat ere gustora sentitzen. Naizta gaur ez zuen aurrean gustora izan, estimazioare handia da, eta horrek ere laguntzen du, ez? Baino esango nuke izan dirala olako tarteka, izan dirala olako momentu gogorrak, errepertorio bat finkatzea ez da erreza, kontutan izan baita ere oindala 30 urte gutxi gara bera, desegindura proiektua, ertzainaren proiektua ez da proiektu biziri dagoen proiektu bat, dana zirkunstantziala izan da eta zirkunstantzio horiek honean ekarri gaituzte. Beraz, tensioak normalak, baino niretzaren esan bezala, importantena da, kapazak izan garela guzti horri aurre egitea, heldutasunetik eta, disfrutatzen ari garela. Gasteizkoaren erantzunaren zain gare baita ere, festa eta jaia dirudienez eta itxuraz, erraldoi izango danez, nerbixuak. Eta kantuak nola sartu dira? Yo creo que son muy buenas canciones, entonces las canciones que son muy buenas, yo creo que perduran durante mucho tiempo. Todo el mundo las oye, las reconoce enseguida y yo creo que eso, sí, las canciones también. Si serían unas canciones muy comerciales o esto, pues ya pasan unos años y desaparecen, pero esas yo creo que estarán para siempre. Y hasta los niños de la ikastola les ponen para que las aprendan. Zuen elkarlu ertze musikala, berriz ere afinatu beharra egon denean, nolakoa izan da? Komplikatua. Dira, nik beste bide bat hartu nun oindala urte asko, eta oso komplikatua egiten zait. Ertzainaren repertorioa berreskuratzea eta barneratzea oso komplikatua da musikalki. Ze hor sortzen da olako on-off bat, ez? Baino, egia esan da, badago errepertorioan kanta mordo bat behintzat nun ni oso eroso sentitzen naizen, eta gero badaude beste kanta batzuk nun oraindik gaur egun ez dakit oso ondo nola bestu, nola sartu, kanta horien munduan, testu inguruan, asko gustatzen zait. Baina orokorrean esango nuke gehien bat hori dela on-off hori ondo kudeatzea ez da erreza.
Baina, bueno, ordu pila sartzen ari gara eta ohituta gare baita ere, behintzat nire aldetik ohituta gare lokalean ordu mordoa sartzen, beraz, zentzu hortan disfrutatzen. Nola gerturatu zarete, edo bestela esan da, musikari veteranoa nola gerturatzen da, gaztaroan egindako eta jotako kantu haietara. Topaketa hori nola kostatzen da? A ber, mahai gainean jarri genduen lehenengo urratsa hori izan zen. Gehien bat, amititzea ez giala 80 hamarkadakoak. Ez urte mordoa pasa direla eta urte horien poderioz besta batzuk gara. Orduan, ezin dugu egin zentzu horretan olako, ezin dugu antzestu, nolabait esateko lehen ginena. Gaur zergia eta horri eutsi behar dugu, ez? Eta horretan ere eztabaidak izan dira ugari, ze, claro, ja teknikoki niretzat repertorio hori abestea oso komplikatua da, tono aldetik. Tono aldaketa asko izan dira, abiadura aldetik ere bai, claro, ja ez ditugu 20 urte, ez? Eta bai, hor nabarmen izan dira tirabira batzuk, eta norbera nola sentitzen da kanta horiek eta oain jasotzerakoan, lehen esan dizudan bezala, repertorian badaude kanta batzuk gaur egun lirikoki ere oso eguneratuak darenak, beste batzuk, adibidez, kronika soziala azaltzen duten kantak ere, badute olako beste espresioa beste alde batetik, esango nuke egingo degula, ez? Eta hori, barneratzeko prozesu hori, hainbat kanta bakoitzak du bere prozesua, ez? Oso desberdinak dira. Eta gero daude beste kanta batzuk, jaigirokoak, 80 hamarkadan oso natural irtetzen ziranak, eta ni hor adibidez gaur egun ez naiz bat ere oso sentitzen. Esate baterako? Esate baterako, esango izut, hil ezazu aita, esango izut adibidez arrautz bat pinu batean, esango izut adibidez etxo, kanta horietan kostatzen zait, esango izut adibidez rock and roll batzokian, ez? Dutelako ikutu nolabait denbora pasala ikutu festiboa, ez? Eta nila tipo oldu bat naiz. Hori txatala dirudi eta kostatzen zait, ez dakit nola bestu, ez dakit ze jarrera eraman, ez? Eta orduan horrein naiz, modelo batzuk erabiliz, ez? Eta adibidez gustatzen zait asko modelo bat dala oso rollo hooligan, ez? Da Damon Albarn gorilasekin egiten duna, ez? Rollo muy hooligan, ez? Eta kaso kanta horiek behar duten tekla hori da, ez? Tipo más hooligan, eta bihar barko dut hor nire barne horretan. Baina orduan formula berriak topatzen ari zarete, ez dituzue baztertu, aipatu dituzun horiek. Ez. Egongo dira, badago kanturen bat deseroso sentiarazten zaituztena, baztertu duzuena, edo ertzainak espero zaion hori entzungo dugu? Nik uste bai, kontutan hartu izan zirela 7 edo 8 diska, kanta mordoa, eta gero ez bakarrik hori, ertzainaren ibilbide hartzen baldin baduzu, badaude olako urrats oso espezifikoak, hasieratik hartzen baldin badituzu sonoritateak eta kanten historiak zertzen dira, eta azkenekoarekin alderatuta ez dute zer ikusirik. Edo ikusirik bai, baina dago evoluzio bat edo beste biraketa bat, ez? Orduan dago denetarik ez da erreza. Baina kantak bai, badare batzuk hori da, esaten da moduan ez, kalzadorekin sartu beharra. Beste batzuk erabaki dugu ez egitea. Gauza bada zer, eta bestea da nola, errepertorioa lotu duzue, hori nola holtzaratuko duzue, ze azkena Josu eta biok zuzenean aritu zinetenean hor bazaude nola holtzatik jetxi eta entxuferik gabeko momentu zoragarriak, ez dakit alakorik izango den, edo rock kontzertu bat izango den, asteburukoa eta urtarrilan Gasteizen egingo duzuena. Ez dakit nola erantzun. Claro, testingurua beste bada. Ez beken jotzea edo euskalduna jotzea, giroak eta inguruak, espazioak beste batzuk dira. Egie da aukera hori izatea, ez nun desentxufatua publikoaren aurrean izatea inguratuta euregen ondoan izateak sortzen duen indarra
oso importantea dela. Baina nik uste areta gehiago, nabarmena dela segunda estenara igo, segidan ikusten duzu publikoaren harreman hori, lortzen den harreman hori, norantza jun aldan. Eta nik uste horretan badegula ahalmena gau magikoak sortzeko. Nik uste horretan gaitasun hori degula. Karo, asuntoa da, flamenkoak esate duten moduan, hori egunero ez da irtetzen. Baina nik uste gaitasuna badegula horretarako. Euskal Herrian rock and rollak ez du dirurik ematen, baina justizia poetiko pixka bat ere izango da oraingoan 3 kontzertuak beteta ikusteko aurre ikuspen hori, ez da? Euskal Herrien zorionez gauzak erabat aldatu dira. 80 hamarkadarekin alderatuta erabat aldatu dira, eta nik uste onera egin dula. Behintzat industria badago, gero talde bakoitzak edo proiektu bakoitzak bideratu behar edo hemendik edo bestetik ez, baina bideak daude, egiturak dare, eta hori importantea da. 80 hamarkadan ez zegoen zertxore, edo zegoena oso eskasa zen. Berriz ere elkartu zaretenean, beste taldekidea asko aldatu dela ikusi duzue, urte hauen guztien ondoren? Yo creo que sí. Por ejemplo, Josu con su enfermedad, pues en principio cuando empecé con su enfermedad estaba muy deprimido y todo esto, luego ya lo he encontrado más animado cuando hemos empezado a hacer este proyecto. Gary, por ejemplo, mucho más serio que en aquellos tiempos cuando éramos muy amigos. Yo creo, y todos hemos cambiado, yo creo, vamos, que tenemos ya los hijos, tenemos todo, y yo pienso que todo el mundo cambia, ¿no? Con la edad, nos hace como más conservadores, más... Pero bueno, pero ahí estamos, ¿no? Todavía nos mantenemos en esto del mundo del espectáculo, que ya somos ya la segunda edad del mundo del espectáculo, y ahí estamos. Ertzainaken Ernamuinera joateko, Gasteizera joatea ezinbestekoa da. Txampi, zer izan zen Gorbea taberna? Pues para nosotros en aquellos tiempos era como el lugar de reunión, en aquellos tiempos, pero eso ya hace 30 años. Luego yo me fui a vivir al monte en aquellos tiempos, pero para todo el mundo. Yo creo que era donde se terminaba la noche casi. Bueno, luego ibas ya y todo el mundo, el sitio de música, pero por ejemplo la Casa Vasca nos influyó mucho más el Oquendo en los primeros tiempos. Luego fue el Gorbea, porque yo creo que esos bares ya cambiaron de dueños y cambiaron de historia. Y luego ya pues, creo que lo dejamos ya. Lo de los bares. Eta Xabier Montoya joatean kantaria behartzen eta Gariren bila joan zineten. Claro, Gary y yo nacimos ahí con el mundo de la música, lo empezamos en Legazpia, él cantaba en los Zipper y yo tenía un grupo en Oñate, y luego fui a Donosti y entonces los ertzainas necesitaban un batería porque iban a hacer un grupo profesional y dije, pues ahí voy yo. Y me dijeron que tenía que ir a Vitoria, entonces fui a Vitoria. Entonces ahí estaba Javier Montoya, Gama, que era el cantante, pero tuvieron unas disputas, hubo unas historias, y Gama lo dejó porque no podía vivir en Vitoria también. Y entonces yo conocí a Gary, que entonces se dio la hostia con mi moto, y le dije a ver si podía venir a cantar a los Ertzainas. Y entonces ahí fuimos, los Legazpiarras a... Zipper talde hartan utxunea utzi zenuen, urte haietan, ziur faltan botako zintuztela, baina hainbeste urteren ondoren erresuminik ez du ematen daukatenik. Apazikote, egunon, Legazpitik hemen gabitz, gogoratzen nola hasi ginen, oindala 92 urte, gutxi gora bera, eta pare batzuk egiten, argazki egin da, hemen anedota bada konportzeko daudet. Etorri izan kontzertura, hau izan gure azkenengo kontzertua, eta etorri izan bere arreban prakarekin, Leopardozko prakarekin, nik ezen nola, nik ezen naiz jarriko olako praka. Eta nik ezen nintzen maezko prakarekin, azkeko egin, arekin ezela. Zon klasikoa. Eta nahiko azalatu izan, eta hartu zon txapa guzti, bateriena, eta ez nahiz azaltzen, dana eta polta, txapakin. Eta elkartu ginen bingetu bideak, egun berean, jotzen zotri gitisa eta gu erronka. Hori izan zen baldio penitzian. Hori da, fundamentizko gizon bat. Neko gaztea gaude bai.
hemen hasieran baserrin bai, txakurrakin. Benetan, zoriona nahi zuet, badakite oso zaila da honeaino aiatzea, musika munduan, eta oso harro nau, Legazpiko bi tipo horrela aiatzea, eta zorion du, eta ondo pasau egun horietan, eta disfruta bat tope. Egongo gara Legazpi. Ega, ikote. Erarte. Mitchell. Beraz, barizelarekin jotzeko prest, eta leotarrozko prakekin ere bai. Bai. Bueno, ez, urtea pasa dira, eta ez dakite, nire alabak beti izaten zon, terko esan beharrean tuerkas, ez? Eta bai, ni olakoa naiz oso tuerkasalea. Ez, baina baita ere gauz bat esango dizuet, ez? Musikan edo sorkuntza mundu honetan, hainbat ibilbide luzea dugunok, ikusi dugu nola gure inguruan zeuden talentu handiko lagunak eta pertsonak, ez, bidean geratu dirala. Eta ez dela talentuaren gauz bakarra, ez, baizik eta olako sorkuntza mundu honetan behar dezu oso terko izatea. Ez, zurearekin, zure ideiarekin, eta apostue euneko eunean egin behar dezula bestela ez dagoela aukeraik, oso komplikatua da. Ez, eta hainbat urte pasa ondoren ikusten dezu hori, Mitchellek oso ondo jotzen zuen bateria garai haietan, ez? Eta beste hainbat musikari, gitarrista, bajistak, teklistak, denetarik ikusi ditugu, eta bidean geratu dira, eta sarretan galdetzen dugu, zeatik, ez? Zeatik gu mantendu gea, edo zeo zerrez egin dugu horretan, eta beste guzti horiek bidean geratu dira. Suposatzen de baita ere beste arloetan, ez, gauz bera gertatuko dela, ez? Baina nik esango nuke hori, ez, terkotasun horrek, ez? Horrek bultzatzi zula askotan zure helburuak betetzera. Lehen txampik esan digu behin holtzara igotakoan, apenas ikusiko duzuela parean daukazuena, baina ze aldatuko da gehiago? Publikoak holtzara begiratutakoan ikusiko duena, edo zuek goitik bera begiratutakoan ikusiko duzuena? Dana, ez, urtea pasatu dira, eta publikoa, karo, kontutan hartu baita ere, ertzainaren ibilbidean badagola hor inflexio puntu bat, Aitormena atara aurretik, gure aurrean zegoen publikoa ni baino heldua zen, eta Aitormena atara eta gero ni baino asko ze gazteagoa ziren. Ez? Eta hor kriston arrakala sortu zen. Ze ikusiko dugu, nik uste kontzertu hauetan ikusiko duguna da ez bakarrik ertzainaren kontzertu baten, nik uste eta ala nahi dut behintzat ikustea, ertzainak aitzaki bat baliz bezala, gure kultura jaigiroan ospatzeko eta gure kultura balioan jartzeko. Ez importantea da nik uste niretzat ertzainak proiektu bezala, eta kaduzidadea oso argi, urtarrilaren 6an amaitzen da. Baina uste are eta importanteagoa dela begirada areagotzea eta ikustea hori, aitzaki bat badala gure kulturari balorea emateko, ez. Ez daude holako, ez da erreza proiektuak sortzea begirada erraldoi batekin Euskal Herrian, eta nik horretan uste dut behintzat horretan saiatu gea, ertzainaren proiektu honekin, eta emaitzak hor daude eta aprobetxatu behar dugu, ez bakarrik gu, baizik eta guztiok festa erraldoi horretan parte hartzea eta gure emozioiek partekatzeko, ez. Paradoxa ere izan daiteke, baina 30 urteren ondoren jendea faltako da, baina izango da alde berean jende askorentzako ertzainak zuzenean ikusteko lehenengo aukera. Paradoxa da, baina paradoxa ederra da. Oso polita. Eta gaina ikusiko ditugu hainbat irudita, hainbat argazki nun ikusiko ditugu familia osoak. Eta hori oso polita da, ez. Oso polita da. Izango dira baita ere egun oso komplikatua guretzat, ze holtzatik ere ikusten dira eta sentitzen dira hainbat gauz, behian ere bai, eta ni bildur naiz horregatik, ze emozioiek, sortzen diran emozioiek, sartzen dira momentu horietan holtzan zaudenean, zuzenean, eta nolabait behar dezu distantzi bat, eta ez da erreza.
olako egun horietan ez da erreza. Bestaldetik ere, errezagoa da niretzat 15.000-aren aurrean jotzea, 20 lagunen aurrean jotzea baino, ez? Sortzen dira beste dinamika batzuk, oso ezberdinak. Baina bildur naiz, ikusten ari naiz, nire nagola emozionalki hor, responsabilidad handia da, eta kontzertuak erraldoiak dira, eta bildur naiz hori ikustea, Metallicaren gitarrista gabezlariak egintzun bezala, kontzertuan, eta esate, ostia, egoera horiek, emozio horiek iristen dira segituan, eta esate, bueno, pues igual me toca. Jende askorentzat lehen da biziko aldia izango da, ertzainak zuzenean ikusiko duena, dei txiki bat egin nahi dugu. Zuek telefonoa. Gorka Peñagarikano, egunon. Kaixo, egunon. Zuretzako izango da ertzainak ikusiko duzun lehenengo aldia, ezta? Bai, hori da, lehenengo aldia, karo, ez zaigulako parean tokatu nire belaunaldikoei, hasi que bai, lehenengo aldia. Zenbat urte dituzu, Gorka? 23 urte. 23 urte. 89an jaioa. Ze ondo. Eta ze kontzertutara etorriko za? Bilboko kontzertura edo Gastizera? Bai, Bilbokora eta lehenengora. Lehenengora, osea, Hamasiko... Ze ondo. Eta nola ikusten duzu guzti hau? Beno, egia esan gogotxu, bagara pixka bat belaunaldi jakin batekoa, euskal musikaren nostalgia horretatik zigarenak eta karo, ertzainak bezalako talde asko bezala, ez ditugu zuzenean ikusi izan, ez zaigulako parean tokatu. Baina bai, orain nostalgia horretatik, aukera... Eta ze espero dezu? Ze espero dezu? Ikustea orgo. Intriga handia egia esan, jende asko ere bai, eta, uste dute gazteenetakoak ere gu izango garela. Baina bai, pixka bat, kontzertu entretenigarria eta, ondo pasatzera. Ondo. Zure kasuan, Gorka, transmisioa nola etorri da? Transmisioa etxetik jaso duzu, ertzainak zuk nola jarraitu izan duzu, Gorka? Egia esan, lagun batek badauka, bere kotxean gurasoen partetik, eta horrelako ertzainaken disko serie bat baino gehiago bat ditu, eta hor entzuten hasi ginen, izenez ere beti ezagunak, eta plataforma digitaletan gaur egun ere entzuten dugu, beraz, hortik jarraituta, beste zer baino gehiago, bai. Kasetetatik eta vinilotatik plataforma digitaletara, Bai, viniloak, diskoa justu, vinilorik ez, eta plataforma digitalak, bai, kantu horiek ateratzen alakorik etzen egongo, eta orain hortik entzuten dugu, bai. Gorka, eskerrik asko eta disfrutatu kontzertua. Eskerrik asko zuei, laster arte. Uste duzu, Gari, ulertzen dutela gazte hauek, 89an jaiotako gazte horiek orduko kontestua, edo kontestu testu ingurura ulertzeko kantuek balio dietela? Kanta batzuk badare, nun aukera dagoen, hori 80 hamarkadakoa ulertzeko edo behintzat, holako bineta batzuetan ikusteko histori batzuk hain zuzen. Kontutan hartu 80 hamarkadan eta ertzainak hain zuzen izan zala proiektu oso erabat zoroa. Zorotasun hori ez teguta oloratuko nik uste, oain garai hauetan. Baina nik uste, ni ez naiz bat ere nostalgikoa. Nostalgiak ez dit indarrik ematen, eta nostalgiak gaina egiten didana da, izpilu horretan behirada botatzetenen hainbat defektoak eta ikuste ditut, eta orduan nahiago eta ez ikustea eta aurrera begiratzea. Baina ulergarria da publikoak eta gazteek itxarotea ez dakit. 80 hamarkadak nolabait ere haunditu egin dira. Hainbat protagonistak ere, hainbat elkarrizketetan eta 80 hamarkadak ere jazten dute hola dana oso, ez dakit, ikaragarria baliz bezala. Izan zen, beste hamarkada batzuk bezala, gertatu ziren hainbat gauz oso importanteak edo oso desberdinak esango nuke,
ez? Eta urtea pasala, bueno, sortu dira hor olako reminiscentzia batzuk eta, ez? Baina para los nostálgicos, ez? El Valle de los Caídos, ez dakit nola esan, ez? Ni ez naiz horretan sartzen, ze hortik ez dut ezertxore jasotzen. Baina, niretzat importantena da, eure olako publikoarentzat, ez? Gazteentzat eta gazteak ez direnentzat ere bai, ez? Guk kapazitatea izatea holtzatik indar berezi bat sortzeko. Niretzat hor dago, ekuazioa hor dago, ez beste guztiak. Bueno, guk kapazak baldin magia hori egiteko sortuko dugu harreman emozional importante bat. 83ko azken kontzertu hura zuzeneko diskoan jaso zenuten. 2023 honetan antzekorik egiteko tentaziorik bada, edo asmorik bada? Ez. Izango dira artxiboak, baino ez dago hori mai gainean ez dugu inoiz jarri. Gerora, ezakit, zer esan, importantea gehien bat artxiboa izatea, baino ez dut ikusten nik horri zentzu gehiegirik. Deliriumek ere orain dela hilabete batzuk bete zuen, zuek orain garai hartako kantuekin berriz ere beteko duzue, eta ez behin bakarrik. Horrek neurri batean erakusten du ordukoa bezalako olaturik gerora ez dela sortu? Olatu berezi izan zen. Baina gaur egun ere bizitzen ari gara sorkuntza mailan Euskal Herrian musikarloan olatu importante bat. Asko ze zabalagoa, transversalagoa, nun aukera sonoroak ikaragarriak dira, ez dut esango bidea erreza danik, baina aukera ikaragarriak dira, eta horren adibide emakumeek hartu duten protagonismoa. Ez musika gaur egun hainbat emakume puntaren puntan dare Euskal Herri mailan hori izan gertatzen, hamarkadan. Nik beriziko nuke hori, 80 hamarkadan horietan gehien bat, eta Gasteizen kokatuko nuke gehien bat espresio hori ez. Sorkuntzako hainbat esparrutik, bai plastikoki aktoreak, idazleak, poetak, musikariak, denetarik, elkar batze ginen egunero. Eta tabernak ziran gure ofizinak. Eta taberno horietan sortzen ziran histori eta proiektu zoragarriak zein zoroak, oso zoroak. Eta ez ginen ohartzen, ze indar propioa zuen mugimendu horrek, ez? Ze mugimendua, berez ezan mugimendua ziran, elkartze ginela hainbat jende zoro eta horren emaitza, proiektu zoroak zirala. Eta urteak pasala, horrek badula bere, edo izan zula bere garrantzia. Baina nik uste gaur egun ere sortzen ari dirala beste gauz batzuk, eta gu hor protagonista izan ginenok leku utzi behar diegula, ez? Eurek sortu dezaten euren olatua eta euren movida, ez? Datorren larun batean, aste hontako kontzertuak amaitzean, amaitu kontzertuak fokoak itzali eta zerekin gustora, sentituko zinateke gustora? Pues mira, eso suele ser, primero, el primer concierto te parece que te ha quedado un poco raro o que has tenido tus fallos, entonces el segundo concierto intentas que te salga todo bien. Normalmente suele salir bastante mejor que el primero, porque estás mucho más nervioso en el primero, y entonces pues eso, y también lo de por fin toda la presión que has tenido de preparar todas las canciones y todo esto te la quitas más o menos, y ya nos queda para el tercero, el de la despedida, ya que yo pienso que ya sales y ya sabes lo que has tenido. Pero yo creo que lo pasaremos muy bien, vamos, que tampoco, al principio siempre, ahora mismo cuando tocamos en cualquier concierto que vayas, al principio siempre sales con los nerviosos, si no, no sería tan emocionante esto, no seguirías en la música tanto tiempo. Yo pienso que tiene que haber esos nervios y yo creo que lo sabrá porque es tremendo, pues que es el Beck, que nunca has tocado en el Beck, pero bueno, yo pienso que luego te pones al principio, no miras, tocas y ya está. Yo creo que para eso lo ensayamos. Y los nervios están ahí siempre, vamos, en todos los conciertos, sea pequeño o sea grande. Eta Gari, urtarrilaren 6ko azken kontzertu horren ondoren, zer bertigorik ematen aldu, gero datorrenak? Ez, bertigorik ez, disfrutatzea da orain momentuan helburu nagusiena, 3 kontzertu horietan disfrutatzea,
ondo bizitzea, segundu bakoitza ondo bizitzea, hortik esperientzi zabal bat eta polit bat lortzea, baina desiatzen baita ere urtarriaren 6-tik aurrera, nire bidera, heldu eta eroso eta lasai ibiltzeko. Holako proiektu erraldoiak sortzen duten desekilibrioak handiak dira eta nik ez dut horren beharrik. Baina egia da gauza hauek behin bakarrik gertatzen dirala eta hori erronka handia da eta disfrutatu beharra dagoela. Txampi, Gari, eskerrik asko. Zeuei. Eta zortean. Plazerra izan da. Mila esker. Mila esker bai.